Pertsona eleanitzek bataz beste 45 urte beranduago pairatu ohi dituzte neuroendekapenezko gaixotasunak. Alzheimerra besteak beste. Hala diote behintzat, azken urteotan argitaratutako ikerketek. Badirudi, hizkuntza berriak ikasteko prozesu horrek garunean eragiten dituen aldaketek nolabait babestu egiten dutela burmuina. Baina posible alda babes hori zahartzaroan lortzea? Hau da, 3. adinera hizkuntza bakar bat hitz egiten iritsi bagara, nola aldatuko da gure burmuina hizkuntza berri bat ikasten hasizkero. Hizkuntza berri bat zahartzaroan ikasteak malgutasun kognitiboa areagotzen du? Galdera horretatik abiatu dute BCBL-ko ikertzaileek Garuna proiektua. Lan intelektuala ala kognitiboa eginez, hau da, ariketa mentalak eginez, baita lortu aldugu gure garona edonola pizkatzen doagoa, hobeto egotea. Gehien bat, 3. adinean, ala pertsona nagusietan, eta horrezegatik, guk hasi nahi duguna da proiektu bat ikusteko benetan zeozer berri ikasterakoan, eta gure kasuan zeozer berri eta erabilgarria dena, euskara adibidez, gure gizartean, horrezegatik zeozer hobeagotzen dugun garunean. Txorierriko mankomunitatera jo dute ikerketan parte hartuko duten pertsona adinduen bila. Han, Derioko kultur birikan, euskara ikastaroak antolatu dituzte, astean 3 orduz eta adinaren arabera banatutako taldeetan. 72 pertsona aurkeztu ziren, baina horietatik 7 baztertu egin behar izan dituzte, guztiz elebakarrak ez zirelako. Teresa Hernández hautatuetako bat izan da. Yo he nacido en Valladolid, para que sepáis. Y a los 11 años vine para Vizcaya. Vinimos, mis padres, tengo 9 hermanas y todas vinimos para... Y a los 11 años yo empecé a trabajar, porque había que trabajar. Y entonces lo que te digo, y claro, yo veía a juventud que hablaba en euskera, a mí me da una envidia bárbara. Pero no sé. Así que ahora a ver si aprendo algo. Yo le digo al marido que nunca es tarde para aprender. Y yo voy a poner toda la carne en el asador, a aprender lo que pueda, lo que me dé el cerebro, claro, esa es otra. Porque yo ya no tengo la misma retenciones que tenía antes. Hombre, batzuk pentsatzen dute, daukaten adinarekin ez dutela ikasiko, eta zailtasunak dituzte, adina, gora doan moduan, zailtasun gehiago daukazu ikasteko, ez? Baina, nola, ez dakit, joku moduan egiten dugu, eta, klaseak oso dinamikoak dira, eta orduan, nik uste dut, ikasiko dutela, amaituko dute ikasten. Zelan zaude edo zer dut, ni modu ezberdinak, maneras diferentes de preguntar a una persona cómo tal está. Hoy nos han enseñado las horas y los saludos, los saludos ya les sabía, porque yo me estoy también lo han dado. ¿A ti cómo te saludaría? Pues Egunon, Semodu, ya le dije al profesor el otro día, y le digo, mira, yo para el año que viene ya verás tú cómo te voy a hablar en euskera. No, no en euskera, pero por lo menos tener soltura para saludar, para ir a una tienda y pedir ciertas cosas, sí les voy a tener, porque yo me lo propongo. Oso animatuta dago jendea, hori egia da, eta lehenengo klaseak aste honetan hasi dira, baina oso pozik dago jendea. Ez soilik euskera ikasten dutelako, lagunak ere egiten hasi direlakon, etxetik irtetzen direlakon, motivazioa daukatelakon, eta hori adin hauetan oso garrantzitsua da. Eta eurentzako zientziarekin kolaboratzea ere oso gauza interesgarria da. Adio. Laster arte, oso ondo. Euskara ikasiko duten ala ez, ikastaroaren amaieran ikusiko da. Bitartean, BCBL-ko ikertzaileek ikasketa prozesu horretan garunean gertatzen diren aldaketei erreparatuko diete.
Horretarako, jarraipen zientifikoa egingo diete euskara ikasleei. Batetik, derion bertan, ariketa konduktualak egin behar dituzte ordenagailuaren aurrean. Ariketa hoietako batzuk, hizkuntzaren ulermena eta produkzioa aztertzeko dira. Hitzak ozenki irakurri, marrazkiei izenak jarri, benetako hitzak diren ala ez erabaki. Ariketa horiek berak, beraien amahizkuntzan, gaztelaniaz ere egingo dituzte, hizkuntza berri bat ikasteak aurrez dakitena aldatzen duen ala ez ikusteko. Con un signo de interrogación me señalas. Ha cambiado primero de color este Alex y luego este. Hizkuntzarekin zerikusirik ez duten ariketak ere agintzen zaizkie. Arreta eta laneko memoria neurtzeko hain zuzen. Izan ere, arretarekin eta laneko memoriarekin lotuta daude, garun elebidunek ustez hobeto egiten dituzten atazak. Badakigu, egunean zehar, behin da berriz hizkuntza batetik bestera aldatzen duten elebidunek, nola askotan egiten dute burmuinak egin behar duen lan bat, eta hizkuntza batetik bestera aldatzea, karo, elebiduna danari, iruditzen zaio tontakeria badala, baina kognitiboki oso ataza konplexua da hori. Eta orduan badakigu, euren bizitzan zehar, egunero hizkuntza batetik bestera ibiltzen diran elebidunek, badutela, nolabait esango dut, uler dadin, burmuinaren parte bat oso entrenatua. Eta orduan, burmuinaren parte horretarako diren ariketak egiten biziki trebeak dira. Iruilez behin, Teresa eta beste ikasleak Donostiara joan behar dira, BCBL-ko egoitzan erresonantzia magnetikoak egitera. Garunaren egitura aldatu den ala ez ikusteko, nahikoa da erresonantzia magnetiko arruntak egitea, eta ikasturte hasierako neuroirudiak ikasturte amaierakoekin alderatzea. Baina horretaz gain, erresonantzia magnetiko funtzionalak egiten dizkiete. Ospitaletan dauden erresonantzia magnetikoak oro har dira estrukturalak berez ikusteko zeintzuk diren gure organoen parteak, ala formak. Baina guk BCBL-en daukagun erresonantzia magnetikoa hortaz gain, hau da estrukturala izateaz gain, funtzionala da baita ikusteko garuna, organo magiko hori, nola funtzionatzen duen momentu bakoitzean, eta zeozer egiten ari garenean zeintzuk diren pizten diren areak ala lekuak garunean. ¡Ay, qué guapa estoy, ¡Ay, chica! ¡Esto es! Pero acá yo veo anillo. Teresa erresonantzia egiteko prestatzen ari da. Ezin du ezer metalikorik eraman soinean eta apur bat urduri dago. Makinan etzanda dagoen bitartean, bere malgutasun kognitiboa neurtuko duen ariketa bat egin beharko du. Pantailatxo bat izango du begien aurrean eta joystick bana eskuetan erantzuten joateko. Hasi baino lehen, ariketa praktikatu behar du, ulertu duela ziurtatzeko. Hasiko dira, kolore batzuen arabera erantzuten, adibidez gorria baldin bada gauza bat esku batekin erantzun behar dute eta urdina baldin bada beste eskuarekin erantzun behar dute, baina momenturen bat, atazaren edo tarearen momentu magikoren baten edo besten, agertuko zaie simbolo bat esanez orain ahaztu hortaz eta gauza berri bat egiten hasi behar zara. Eta da formaren arabera erantzuten. Lauki bat baldin bada esku batekin eta zirkulo bat baldin bada beste eskuarekin. Orain esango dut, aldatu, orain koloreari arreta jarri. Eta gero esango dut, aldatu, orain formari, orain koloreari, edo gaiztuago izan naiteke eta komplikatuago egin. Hor ikusiko dut elebidunak abantaila daukala. Azkarrago egingo du aldaketa eta gutxiagotan erratuko da. Zergatik? Ohitua dago lanak aldatzen, batetik bestera. Me han comentado que me hacen ahora una y luego más adelante, dentro de unos meses, me hacen otra, ¿no? Y es para saber cómo va el cerebro. ¿Sí? Bueno, pues entonces yo ahí estoy, hija, con la ciencia. Todo lo que sea investigar, para que no haya tantas cosas, pues sí, me parece de madre. Así bien, vamos a poner otros también para... Teresa egiten ari denari, ariketa aldaketa esaten zaio. Katalunian egin duten ikerketa baten arabera, pertsona elebakarrek garunaren ezkerreko hemisferioa erabiltzen dute ariketa aldatzeko. Elebidunek berriz, broka eremua.
litekeena da, hori oraindik ez dakigu, baina ematen du hori izango dela kontua, broka esparru hau konputazionalki oso efizientea da, oso azkar lan egiten du. Gure burmuin guztia ez da bardin, eta parte hau beriziki jaioa da gauzak oso azkar egiteko. Eta ematen du, elebidunek duten abantaila horrek baduela zerikusia elebidun izatearekin noski, eta burmuinak egin duen aldaketa batekin, hori galdetzen zine. Aldatzen du burmuina, bai. Baina eske, jakin behar dugun gauza bat da, danak aldatzen duela dala. Dana, osea, burmuinean, gorputzean eta leku guztietan, orduan burmuina ez da salbuespen bat. Bueno, Teresa, ¿ya hemos terminado? Ya hemos terminado, qué bien. Pues nada, le sacamos, ¿vale? Garuna proiektua hasierako fasean dago oraindik. Ikerketa aurrera doan bezala jakingo dute hizkuntza berriak zahartzaroan ikasteak malgutasun kognitiboa areagotzen duen ala ez. Baina gorputza sasoian mantentzeko ariketa fisikoa beharrezkoa den bezala, burmuinak ere behar du nolabaiteko gimnasia. Izan ere, giza burmuina zerbaitek bereizten badu, neuroplastizitatea da hori. Bere inguruaren arabera garatzeko gaitasuna alegia. Haur hauek jasotzen dituzten estimuluek, heziketak, harremanek, haien garunak modu batera edo bestera moldatuko dituzte. Eta ikasten dituzten hizkuntzek ere zeresan handia izango dute. Agur!